Arrastion, magatoz berriro, ongi etorriak ahotzeneara, eta batez ere, ongi etorriak zeuen etzetatik Amaika telebista bidez eta Azoka telebista bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Eta bereziki idatzi digute Irlandatik, hau kuadrilla bat jarraitzen ari dela arratsalde osoan, Dublindik, Xole, Xana, Iñaki, Amaia, muxa hundi bet, txalo bero bat Irlandarrentzat. Eta, bueno, oain arte ez dut ezer esan, hemen badago ahotzenean da Azokan, jende mordoa lanean, da txalo handi bat eskatu nahi dizuet, Pulseko teknikarientzat, Abarreko kideak produzioan ari direntzat, ahotzeneako kideentzat ere, eta, kaixo san? Bueno. Gabon. Bai, gabon. Bueno, zuek pandemia horretik jiran ari zineten, holan bete-betean harrapatu zintuen, eta ja justo pandemiarekin formato akustiko baten alde egin zenuten, eta, bueno, oain bueltatu zarete ja ohiko formatura, formatu elektrikora, zemuz? Zer, hori da bertsoaren zera gaia? Txalo bero bat. Bueno, bai, hori izan puntua azteko. Bueno, ala ere diskoa atea duzue. Ohiko diskoa, igual disko ekleptikoa. Ez zaituta goiatu nahi. Aurkeztuko duzu diskoa? Ba hori, egin dugu ala ere disko berria, 7. estudioko lana. Eta Benzan bestaben gurekin pandemian sartu zena akustikoan berak segitzen du gurekin, oso gustora, hemen gaude egun guziz diskak saltzen. Batzuek erraiten dute desberdina dela, beste batzuek erraiten dute oso Willis dela. Orain joko dugu kasik osoki, orduan zuek esango duzue zer dio zuen. Grabazio izan da, pixka bat, holan grabazio prozesua estilo zarrean, 70ko hamarraldiko holan estiloan, baina sonoridadea gaur-gaurkoa. Ba hori da, grabatu dugu Shorebreaker estudioan, dela Felixen Aneiaren estudioa. Eta grabatu dugu denak batera zuzenean, klaketarik gabe gela berdinean, lehen egiten zen bezala. Eta hori, eta gero soinuaren aldetik, Joanesek ekartzen du bere tokea, eta igual brio hori berak sortzen du. Bueno, sonatzen du Willis Drummond nire ustez. Ondo, badakizue, gustatzen bazaizue, Azokan duzue, Willisen postuan, eta... Hemen ere salgai da izan gaun. Bai, horre ere badakazute, mertzena, bakizue. Xan, Jurgi, Benzen, Feliz, aurrera. Azoka denboran ez antzi badirela refusiatuak Euskal Herritik pasatzen direnak eta ongi etorriak direla, betidanik eta betirako. Kantu hau haientzat, bidasoa.
Mil esker. Ongi entzuten da. Bai. Zorian, poroska hor beste hiruan, dena dago kontrolpean. Ta miresten dira oraindikan, kurba esponentzialaren erpinean, dauden neozleak nola esan. Ez uretzea, batzuek ez dute deus ematzeko, beste batzuek gehiegi zenbatzeko. Inor ez da nahikoa bizitzen, bioek eta bioek xautzeko. Désolé. What's it?
kaosetik ala hutsetik, jakitzen dira gauzak. Zergatik kaosetik ala hutsetik, jakitzen dira gauzak. Negatuak ote dira, kaosetik ala hutsetik, pasatzea gauzak aldatzeko. Aldatzeko, ikasteko, hobetzeko, konpontzeko, udatzeko, indartzeko, arrazatzeko, jakiko dira gauzak. Zergatik kaosetik ala hutsetik, jakitzen dira gauzak. Besta baten ondotik geunden hiriaren mugetan. Gauaz minus 10, berrogei goizez errimadarik jatua. Ezin da lorik egin, bide bakarra da ipitzea. Topo egin dugu ja, arropak hortza bezain xuriak, azala sakona. Ene bihotza piztuko dut bio handiena, bidea argituko dizuet, kata dantza eginez. Desagertzen da.
esker! Azken kanta hau, Vincentnek ekarri digun kanta berri eder bat. Txala bero bat berarentzat. Makina bat auto pasatzen eta bata bestea antzinatzen, bata bestea antzinatzen. Makina bat auto bata bestea antzinatzen. Behin eta berriz ez dut elkar ikusten, jendea eramaten dute norabait. Makina bat egazkin beti botatzen dute, behin eta berriz fuelo joa beti botatzen, eta jendea eramaten norabait. Makina bat itxasontzi, makina bat biala handi, makina bat itxasontzi, makina bat burdinara eranizko, merkantzia eramaten.
ikustera. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Mila esker! Azken bat eta bagoaz, mila esker gainitza inbeste jende urbildurik. Hau pasuek, ongi pasa azokan! Aurari dena posible egin berregin ta desegin gabe nerabe ari dena imposizio tautua ukatzen du bidea urratzeko. Gazteak ono dena geroko behar da egun batez baina egun zertako posibilitatean infinitatean itotzen du fatalitatean orain da alabe orain da alabe. Heldutasuna iritsiko da nunekin zabakoitza erabaki bat den ta hor hasiko gira zahartzen erabaki bakoitza lagundua baita damu batez batzutan
Eskerrik asko lagunak, pasara bat izan da. Kontzertu batean ikusko gira. Nahi duenak diskoa aurkituko du hemen, diska berria, eta hurrengo egunetan han musika plazan zenbakian. Eskerrik asko, pasara bat izan da. Hau pasoek. Aupa Durango!